gabeko emakume bat hil zuen tiroz 77 urteko gizonezko bikotekideak, Miarritzen. Urtea hasi zenetik Euskal Herrian gertaturiko 3. hilketa matxista da. Indarkeria matxistak ez du mugarik. Bizigaren sistema kapitalista patriarkalaren funtzionamenduaren ezinbesteko tresna delako. Eredu honek sortzen dituen pertsonen arteko botere harremanak, menpeko harremanak bizirauteko eta mantentzeko erabiltzen duen baliabidea delako. Horregatik, indarkeria matxistak lehen mailako arazo politiko, sozial, ekonomiko eta kulturala izaten jarraitzen du. Ez direlako modu isolatuan eta bakartuan ematen diren erasoak. Bizigaren jendartearen antolaketa sexistak ahalbidatzen eta sustatzen duen indarkeriaren erabileraz ari baikara. Indarkeria matxistaren aurkako borrokan, agente sozial, politiko eta instituzional guztien ardura pertsonal eta kolektiboa ezinbestekoa da. Hezkuntzatik hasita beste edozein eremutar arte. Garaia da hitzetatik praktikara pasatzeko. Arrasateko mugimendu feministatik gogor salatu nahi dugu erailketa matxista hau. Emakumeon aurkako indarkeriaren adierazpen bortitz honen aurrean, izango diren mobilizazioetan parte hartzeko deia egiten dugu. Honekin batera, autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Gure bizitzak direlako jokoan daudenak. Feministok erantzuteko prest gaude. Martxan jarraituko dugu, elkarrekin, borrokan, denak aske izan arte. Erasoen aurrean, denak kalera.